Mila 1984ko otsailaren 13. Bizkaiko Diputazioak eta Kultura Saileko Tomas Uribe Etxeberriak beren azken hitza eman dute. Ez dute hemendik aurrera Anje Dualde kantari ipartarra kontratatuko. Joan den urrian, herriz herri ekintzan eskainitako kontzertuan Gurutze Jantzi eta Xabier Kalpartxororen torturapeko heriotza lazgarriak salatu zituen Dualdek. Bat egine izan zuen zamin hartan, kantaldi bateko 2 abesti opatuz. Ziren ausartu niri zuzenian zer esatea, eta hori, handik aste betera edo, aurrak egin nuen, dekreto bat hartu zutera Bilboko Diputazioan, eta herriz herri kapaiatik debekatuan ingola, eta hori. Gukantu zari ginela, zinea bete-betea zego, mukorru beteta, eta gore zibila sartu zien, eta antiroka hasi zien. Estena, naiz irratia. Imaginatu soinu hauek. Harriak lurraren kontra igitzean ateratzen duen soinua. Orratzak vinilo bat urratzen duenean musika erauzita ateratzen duen hotsa. Soinu hauek ez dira oharkabean pasatzen. Mugitzen dute zerbait. Harriak lurraren kontra igitzean lurrean uzten duen arrastoaren gisa uzten du bere marka rock and rollak. Guk bezala daramatza bihotzean hainbeste min. Kantuz darama bizia eta gure bizitza kontatu du gitarrarekin. Anje Dualde, zer modu zaude? Bizi eta bizita joindik. Ongi, hoi. Ederki beraz. Hasi baino lehen, esan dizut mikrofonoak itzalita genituela, eta esaniko nizuke berriro mikrofonoak piztuta, izugarrizko ilusio egiten didala, eta egiten digula zu gaur gurean egoteak, baina nire aita dagoela bereziki pozik. Zurekin hizketaldia izateko plazerra daukagulako gaurkoan. Kontua da, zure pare bat disko edo izorratu zaizkigula hainbeste entzuteagatik. Gure bizitzaren soinu banda edo bazarela, bintzat? Eskertzeko da, esker. Eta zure aitarena, ondo, oso ondo. Nik uste nire adina eukiko duela, edo zozo gutxio. Aitona esama zinun ja moskatuko nintzen, bera hortan edituko gira. Mila esker, bai. Konformatuko gara beraz. Anje Dualde, arraingotzen jaio zinen, 1950ean, baina aurra zinela familiarekin uztaritzera joan zinen bizitzera. Beraz, 70ko hamarkadak nerago ezaroan edo harrapatu zintuen eta rock and rollean murgildu zinen. Bai, pixka bat lehentxoago ez, rock and rollaren lehen uinak edo uainak lehenagotik entzuna genituen eta probatuak ere bai, nunbait ni rock and rolla entzuten hasi nintzen, 74, 5 hasi zanean edo hasieraetan. Eta gero laster baten, 6 urtekin bateria jotzen hasi nintzen, eta talde desberdinetan ibili, eta, hor musikan sartuta geunden. Ez euskal musikan oraindik, giroa eta aroa ez baitzen hortarako, eta gu euskal aldetik nunbait arroztu gintuzten diot, eskolan guk pairatu izan dugu represio gogorra euskarari buruz, eta horrek urteak eman ditu bizka bat gainditzeko, eta gero behar eskuratzeko bai kontzientzia, eta hizkuntza bera ere bai, eta baina 70 hamarkada hor gauzak aldatu dira, nik zuek ez badakitzea zuentzat dela gauza ezinezko bat, baina soldauzka egin behar izan nuen, eta urte betez kanpoan ibili nintzen. Eta handik bueltan, hasi nintzen nire gauzatxoak egiten, hitzak musikan moldatzen, eta beste. Eta hori izan zen, hasiera hori oso emankorraz. Lehen kantua grabatu nituen ere bai, Daniel Landar ezagutu nuen, eta errobiren lehen pausoak izan ziren, eta horiek
pixka bat finkatu zienak, 73, 14 garren urte horretan. Eta nolatan hartu zenuen gitarra eta hasi zinen abesten? Zer bultzatu zintuen musikari, abeslari izatera? Ba, ez dakit, ni beti danik, txiki danik musikak gustatu zait. Goratzen naiz, ni 13-14 urtekin, ni eskolatik bueltan, lehen gauza egiten nuen gerratia pizten nuen, eta entzuten genituen radio periferikoetako musikak, eta garai hartan, hori zen rock'n'rolla entzuten zen arratsaldetan, eta nahiz eta itxean hori hastio zuten, ez zuten aguntatzen, baina, hola zen. Eta hortik uste dut sortu zela lehen gogo hori, eta gero hori konkretizatu bizkat, edo gauzatu, sangin ezake, bizkat berantzago. Ni baterian hasi nintzen, bateria erosten hasi nintzen, luzaz. Eta konturatu nintzenean, ez zela bateria erretxa, bateria jotzea eta kantatzea batera. Zaruen, aldatuko dut, beste zoze hartuko dut, erretxako, eta hola hasi nintzen gitarra, berandu hasi nintzen gitarra jotzen. Ez dut sekular ongi gazi, baina, egiten dut, eta arekin moldatu behar, azken finean. Baina, hola izan da gauza. Euskal Herrian rock'n'rolla jotzen zuen lehenengotariko musikari kantaria izango zinen. Michel Dukorekin batera lehen euskal rock taldea sortu zenuen, errobi. Nola izan zen hasiera hori? Erraza izan zen Euskal Herria rock'n'rollarekin bustitzea? Ez, bat ere. Guk ala ere bentaja bagin nuen, ze rock'n'rolla bai bazen, baina ere zen folk rock gehiago, eta hor sartzen dituen tematikak, hitzak eta beste oso Euskal Herriaren egoerari lotua ziren, eta orduan beti ere hortik nik uste publikoak bazuran un lotu, ez? Baina egia da, hasieran nik horatzen naiz lehen kontzertua eman genuena 74ean, uste dut izan zela, Donibane Garazin izan zen, zinema batean, eta gure aurretik bazeuden beste kantari batzu, Itxamendi eta Larralde, eta ez dakit nor, Manis Pagola, ere bai. Eta goa segilenean, bigarren kantuan, zinemaren gela ustu zen. Hor gelitu ziren gazteak bakarrik. Gazteak, benetan. Eta holako gauzak, bai, gertatu zaizkigu, beran gero hori horrek demorak nik uste harrapatu zituen, bai, zaleak eta ez zaleak. Eta orduan, sartu zen, pixkanaka sartu zen ohituretan. Egia da, jende askorentzat, batez ere adin bateko jende askorentzat, egiten genuena kriminala zela. Hau ez da euskal musika, ez da. Eta, bai, egia da, nik uste gero suerte izan genuen, laster hemen ezagunak izan ziren lehen bi diskak, egoaldean, nahiz eta giroa oso gorra eta zakarra zen, baina hasi ziren deika eta Frankon garai bukaeran, egin izake, 75 urtetik ara, ja hasi ginen etortzen, gero eta gehiago egiten ziren ekitaldiak, erdi kantaldi, erdi meeting, erdi hori. Baina hor ja hartu zuen kriston zera, adia da, hori guztiak, bai musikak eta egoerak, berak. Eta aldaketa hori funtsez ezagutu ginuen, transizioaren aldaketa, ohituren aldaketa, beste gauza, mila bat gauza, eta hori guetzat zoragarria izan zen. Nonbait abestu nahi bazenuen zure abestiak zentsuratik pasa behar zuten? Garai hori bizitza tokatu zitzen? Bai, hasieran bai, lehen bi urtetan bai. Kantuak aukeratzen genituen, zer edozein kantu tradizional edo euskalot hori bialtze genuen,
oficina de turismo, nola zen, oficina de turismo Donostiara, horik helarazte gintuen, eta hor jartzen zuen aceptao edo denegao, bueno, eta hori beti paper hori behar zenuen kontzertutara joaten zienean. Zigute inoiz, bai, behin galdetu ziguten mugan, baina, zizen txapuza edar bat, baina, hor zen eta bazira huden. Hori hegoaldean. Kultura y turismo. Bai, hori hegoaldean gertatzen zen, iparraldean ez, ezta? Iparraldean, iparraldean beste egoera soziopolitiko batean geunden, gauzak asko ze libreago. Gako txartea, mina libreago zeuden, eta zegoen olako zensura edo errepresio kulturalik ez. Naiz eta, 78ko maiatzeko egoera oraindik bizirik zegoen, eta baina hala ere, etzen konparaziorik hemengo egoerarekin ez. Eta benetako hitzak bidaltzen zenituzten, ala trampa egitea? Bai, trampa zen, dena, bai, trampa zen, bai. Bestela, abesteko... Ez zuten utziko. Ez zuten utziko. Hizkuntzarekin eta herriarekin engaiaturiko kantaria zara, Anje, eta horrek zentsura arazoak ere ekarri dizkizu zenbaitetan, uste dut, ez dakit hitz egin ahalko zen eguken honen inguruan? Bai, ez dakit, inorako arazoak, bai. Esaterako Bizkaiko Foru Aldundiaren herriz-herri zirkuitoan zeunden, eta kanporatu egin zintuzten kontzertu batean erreferentzia politiko bat egiteagatik, okerrez banago? Ez da arras hori, baina, hori gertatu zen 93an uste dut, ezatzela, eta ni kontzertu bat naukan Maiabin. Maiabin da ez. Eibar, Elgoibartik gora den herri hori. Garaia? Maiabin hori. Eta guri deitu ziguten, niri deitu zuten, eta herri kampainaren bitartez, hor sartu ginen. Eta ara, heldu ginen gu, eta egun hartan, jakitz, bezperan gurutze jantzi hiltzela Madrileko komisaldegi batean, edo hiltzutela, ez dakit nola esan behar den. Eta biharamunean, Kalparsoro, nez gogoratzen hori bere izen goitiaz, bere burua bota zuen ere komisaldegi batetik, lehiotik. Eta hori jakin genuen egun hortan. Eta hor zegoen kanpoan pankarta handi bat, garai hartan HB-ek gartzen zuena, eta uste dut HB edo Amnistiaren aldeko taldeek. Eta galdetu zirtean haizu, pankarta hori barrura sartu gitezake eta eszenariopean edo taulaipean jarri eta baina ergatik ezago problemaik, honek gari zuten. Eta nik esan antolatzeileak ez nekien nort ziren, momentu batean aipatu egin nuen aipamena, gurutze jantzina, eta Parsoron aipamena egin nuen, eta kantu bat ere dedikatu. Fikzionatutako pasartea. Nire barnean beti zera de. Mi esker Maiabia, abesti hau Madrileko kuartelean Guardia Zibilak hil duten gurutze jantzirentzat. Bakearen oso batzunera aurka, justizia
hortik abiatu zen afera, eta gero han jakin nuen, Ezker Abertzaleko jende batzuek, zenik, beran, hau bakizuen, honek antolatzen du, eta ez, Euskadiko Ezkarrak antolatzen du, hau. Euskadiko Ezkarrak, eta gero, pixkanaka gauzak argitu ziren, eta jakin nuen, niri kontratatu nindutela, ze bakezalea kantua oso gustuko zutela. Ez dakit letrak ondo ulertu zituzten ara ez, baina, bueno, hori gertatu zen. Eta hor gelditu zen afera, bukaeran euskatola, ziren ausartu niri zuzenian zer esatea, eta hori, bera, bueno, dituen. Eta handik aste betera, edo, aurrak egin nuen, dekreto bat hartu zutela Bilboko diputazioan, eta herriz erikapaiatik debekatuan ingola, eta hori. Eta hor zen, gauza juridikoa nola egin, Jon Goirizela jakin ikusi genuen, ze puntutaino horrik kontra egiten algin nuen, lara ez, eta izan zen prozedura bat izan zen martxa, bena, etzen deusatera. Bena, prentsa eta hori, aurretik, zeuden beste antecedente batzu, Fermin Burutza, adibidez, ere kondenatu zuten, eta hori benetan kondenatu, eta ni ez ziren ausartu kondenatzera, bakarrik programa hortatik atera induzten. Tara, hola gertatu zen, besteri gabe. Eta horrek ondorio zela ze ekarri zuen, Bizkaian inoiz baino konzertu gehiago genitula. Ara? Eta bai. Bai? Bera zen gaizki ere ez? Ez, astapen batean beldor ginen ia debekatuko ninduzten Bizkaian kantatzera. Bai. Beran, dekretu hori aldatu zuten eta esan zuten bakarrik zen herri programaren zaten. Hor geditu zen afera. Bestalde, elkarrezketa prestatzen ari nintzela, honako hau irakurri nuen zuzeueko artikulu batean, eta irakurriko dizutan je. Honela dio, ez dakit egoeraz jabetuko otezen edo ez, baina Anje Dualderi norbaitek esan behar lioke, Peio Errotaren oso antzeko zerbait gertatu zaiola. Ez denboran, ez espazioan koinziditu ez duten bi plaza gizonak, berriz ere zentsurak batu ditu. Berriz ere, Dualde bere letra kantatzen hasi eta 11 urtera. Non eta Barainaingo plaza batean. Gaur goizean, agian lerro hauek irakurtzen zabiltzan bitartean, Barainaingo 9 herritar Guardia Zibilaren kuartelean arituko dira deklaratzen entzutegi nazionalak hala eskatuta. Arrazoia? Gorazarrea. Klasiko bat. Barainaingo jaietan, txupinazoaren ondoren, herriko presoaren familiari omenaldi xume bat eskaini zitzaion. Xavier Sagardoiren senitartekoi zenbait keinu eskaini zitzaizkien. Lore sorta bat, brindis bat, hitz batzuk eta kanta bat. Zentsuraz ari garela, ez dakit honen inguruan hitz egin aldi guzun, Anje? Hainbat eta hainbat aldiz gertatu zaizkitu olako gauzak. Bai, garai batean oso komplikatua zen, alde batetik komplikatua zen kantatzea, nola esango nuke, giro baketsu batean, eta hori, ikusten zen tentsio asko bat zegoela, eta hori. Eta orduan gauzak mintzen ziren laster, eta tentsio bat sortzen zen, eta beste. Baina, Peio Errotaren konparazioa ez dut ikusten hondik datorren, ez, zensura beti izan da, zensura eta autozensura ere bai, ia da hori ere gertatu izan dela. Baina, nik ez dut kasu askorik egin txekulan olako gauzei, gertatu zait, kontzertuak suspenditua izatea, toki batzutan,
azken momentuan baimena ukatu zutelako, hori. Normalian, nik beti aurrera egin dut, ez da, hori, beti mendeku hori, edo mendeku hori, bai, mendeku hori hor gainean izan, eta arrisku, arrisku. Datu zaigu, bai, komisaldikitan, edo kuarteletan bukatzea, kontzertua bukatuta, baina, ez da deus, ondorio graberik izan. Eta horatzen ez, behar da gogorrena, transizio garaian izan zela, hemen Arrasaten, gurea zinean, gukantuzari girela, zinea bete-betea zego, mukurru beteta, eta gore zibila sartu zien, eta antiroka hasi zien guk, bai, kantatzen. Fikzionatutako pasartea. Eskerrik asko. Quieto todo el mundo, la Guardia Civil. Dame el micrófono. Tenéis 5 minutos para desalojar la sala. ¡5 minutos! Hori izan zen, nik uste fisikoki grabeena, gero, beste hainbat izan dira, aldi hori korrina ateratzen zutenean, polizia agertzen zen, gura bestea. Arrasateko izan zen, gogorra izan zen, bai. Baina, hori zen, transizio garaian diot. Geroztik, beste zentsura mota bat izan zen, zuk lehen autozentsura ipatu dut, zuk zure buruan daramazun muga hori ez, nunbait, hori muga horiek. Eta, hortik pasa behar izan ginen ere bai, eta hau, Bainabiko afera hau, aldundia, Bizkaiko aldundiaren afera hori, enuke esango grabeena izan zela, baina deigarriena, segurunik bai, deigarriena, ze, klaro, aginte batek, edo erakunde batek, holako erabakiak hartzen dituenean, ikusten da, ze puntutaino implikatua den zensura aldetik, eta hori guztia, eta orduan nik uste tiroa atzetik aterazi zaiela. Azkenean, nik uste jendea ez da tontoa, egean ebaraki, segretatzen zen eta segretatzen den, hortan gaude. Bai. Eta ez dakit beldurra sentituko zenuen edo horrelako kasuen aurrean tiro hotxak entzun da beldurtuko zinen? Arrasaten seguru, hori horartzen dizut. Gero beste tokitan, beldurra baino gehiago inkieta pixkat, nora bukatuko da, baina, ez da, goratzen ez behin Gernikan, komisaldegian bukatu genuen. Fikzionatutako pasartea. Muy buenas. A ver, somos de la Guardia Civil. ¿Es usted Ángel Dualde? Sí, soy yo. ¿Qué ha pasado? Pues señor Dualde, está usted detenido. La Audiencia Nacional ha llamado para que declare en el cuartel de la Guardia Civil. ¿Y se puede saber por qué? Ya le daré las explicaciones cuando declare. Zer gertatzen duk? Zertara etorri du Guardia Zibila? Zer zandik? Berriz eri deklaratzera joan beharna Guardia Zibilaren kuartelera. Entzutegi nazionalak eskatu dik. Kontzertuagatik izango duk. Ez dutek ezer egiterik aine. Lasai egon adi. Beti berdin.
ziren galdezka, baina ez ziren gu eurontzat frantsesak ginenez, zitzuten gehiegi sartuz, eta orduan elkarrizketa, galdezketa xelebreak egiten zizkiguten, da, hori guzia. Bai, eta noizbait kasu guzti honen aurrean Anjek sortzen ari dela esan du hau hobe ez badut idazten, edo? Autozentsura hori? Ez, sekulan, inoiz ez. Ez da pentsature, esan edut, hori ez idazterakoan eta ez kantatzerakoan ere, ez. Eta ez dakit gainera honekin lotu daiteken edo ez, baina baduzu abesti bat ezin isildu, abestia zehazki, eta hor diozu ez, inorrez mintzearren isilduko banintz, ez nuke isilduko denen mina baizik. Bueno, hitzoiek Xabier Aburitzak idatzi zituen. Nik enkargatu nizkion, eta hor, ez dakit jendea beti jabetzen den metaforetaz. Hor, ni mintzo naiz, nola esaten hori, zure sortirri edo zure idazteko edo musika egiteko ahala, pixkat galduta duzunean, edo ez duzunean berreskuratzen. Eta horri buruz egina da kantu hori. Eta horregatik, Xabierrek, nik ere asatapenean testua irakoen nuen, esan niko jo. Bi gauza oso desberdin daude, eta inorrez mintzearen, da hori errepika bezala hartu duenz, jabetu nintzenean. Da, akaso, batzutan zegatik gauza horiek kontatzen dizkiat, agian norbait minduko nuke edo hau eta beste. Eta orduan hor gure egibidea hori beharko litzake. Da inala hori ez dadin gerta, molde hobenak edo hitzen itzuliaren jokoan, gauzak metaforalki erabiltzea. Eta hori Xabierrek kantu hortan oso ondo, beste batzu diote, jode, hori maitasun kanta oso polita da, ez da maitasun kanta bat. Ongi da hori ere, jendeak nahi badu hola ikusi, ergi, eta ez dago problemaik. Bakoitzak abestia bere egitearen, ez? Zentzu hortan, esan nahi dut, inorrez ez mintzearen zure sormena ezin eskuratu zaudenean eta batzutan sormen hori ero konpentsatzeko nahi duzula, edo zer gauza egiteko prest izan zitekela, eta hori da horre esaten dutana. Nahiko nuke isilik egon, azken finean, hobe isilik egotea. Edo zer gauza astakeri edo beste esan beharrian, batzutan hobe isiltzea. Oai meharko nuken bezala, gainera. Ez, edarki zabiltza, eta edarki gaude hemen, kontu kontari. Anje, musikaria zara, militantea ere izan zara beti, sozialki eta baita kulturalki ere, noski. Euskararen alde azaldu zara beti. Hau horrela izanik, nola ikusten duzu gaur egun Euskal Herrian egiten den musika? Nola ikusten duzu Euskal Herrian egiten den musikan? Bi gai desberdin daude hor, ustez, bata musikarena eta beste euskararena. Musikarena, niretzat gaur egun euskal musika universal bat da. Estilo guziak badaude euskal musikan, gehienak behintzat. Orduan irikidura handia izan da, azken 20 urte hauetan, gehien bat, uste dut. Eta hemen ez dago debekurik, ez dago nahi duena, nahi duena egiten du, eta helen estilo guziak pixka bat hor agertzen dira.
Euskara mailan eta Euskararen erabileraren mailan, hor bai nik baditut nire kezkak, bai musikatua edo ez musikatua. Bai. Musikatu aldetik, askotan entzun izan dut, entzun izan dut, talde batzuek inglesez ere kantatzen zutela, euskaraz, inglesez, frantsesez, edo gazteleraz, eta behin beste entzun izan ditut talde gazte batzu esaten, zergatik inglesez kantatzen duzue, edo zergatik gazteleraz kantatzen duzue. Agian libreago senitzen garelako. Hori irestea edo tragatzea oso zaila zait. Ez dut uste euskarak berez debekurik sozen duen edo ez. Edo nienago konfundituta. Hori musikari doakionez. Eta gero euskara herri edo gizarte hizkuntza bezala hor bai nire kezka oso larriak badauzkat. Demostratua da, ikusten da, nabaitzen da. Euskara inoiz baino gehiago ikasi dela. Batez ere hemen hegoaldean eta iparraldean gerotak gehiago ere bai. Baina erabilera gero eta txikiagoa dela. Erabilera egunerokoa, ordurokoa, euskara hizkuntz herri hizkuntz bezala edo gizarte hizkuntz bezala. Hor badago zozer normala ez dena. Eta hori niretzat oso mingarria da, oso ez dakit ze ondorio ekarrezaken horrek. Claro, hizkuntza bat ikasten baduzu bakarrik lan bat jasotzeko edo lan bat aukaiteko, edo ez dakibanik beste motibo berezi batentzat, bakarrik hortarako bada eta hortik kanpo euskaraz ez baduzu egiten edo ez baduzu erabiltzen ikasi duzun hori, zuk esango didazu zertako, nun gelitzen den horri hizkuntza euskara bera. Orduan, hori nik kezka haunitz ditut horri buruz bai. Eta kantua izan daiteke euskara bultzatzeko tresna, Anje? Bai, noski bai ez, bai. Ni beti hori hola erabili izan dut, Bai, bestan dena, bai. Tresna bat gehiago, Baina, bai. Dudari gabe, bai. Ba, Anje, saioa amaitzeko, gure saiora etortzen direnei egiten diegu gure saioko galderatxoa edo. Eta honako hau da, zure borroken, zure abestien, bizipenen inguruan hitz egitera etorri zara ona, eta horretan aritu gara tartetxo batez. Noizbait, norbaitek, zerbaitek, eten dizu sinisten duzun horretan borrokatzeko grina, edo abesteko gogo hori? Eten? Bai. Ez. Ez dut sekulan, momentuz behitzat, ez dut sekulan pentsatu gelditu behar nintzanik, edo eten behar nintzanik. Horrek ez du esan nahi, memento batez, hori gertatuko dela, eta nahi ez, baina azken kantu bat grabatu dut duela hilabete batzu, igratietara eta igorri nuena, eta deitzen da, muga bat beti hor, eta entzut duen jendeak, dio, beti muga zizit, mugai buruz egin izan ditut kantu asko. Azken finan gure bizipena izan delako muga, eta hori. Baina kasuntan ez da bat ere muga fisikoa, baizik eta zuk zure buruari jartzen duzun mugak, eta egia da. Eta, adien batera heltzen zarenean, ikusten duzu, bilan bat bezala egiten duzu azken finean, ez? Eta esaten duzu, ni nun nago, zetan nago, atzera begira, o aurrea begira, eta orduan,
horrek nolazpeit mugatzen zaitu egin beharrak ondo pentsatzea eta bueno, izbait, agian edo nik erabakirik edo Euskal zerk erabakirik gelditu beharko dut, eta ez bai. Ba, hain Dualde, eskerrik asko gurean izateagatik, benetan plazer bat izan dela, zuemen... Eta nire zatere bai, eta mi esker zuheri bai. Gustora egon zara beraz. Bai, oso gustora, bai. Ba, beraz, posten gara bi aldiz gainera. Bale, nire bai. Eskerrik asko, Anje. Zuei. Eta eskerrik asko entzulei noski, gaurkoan ere gurean izateagatik, eta gaurkoan Anje Dualderen esztenak entzuteagatik. Mila esker, beste bat arte. Mila esker, bai. Zonbait gogoeta gure arteko asko elentzuneta Euskaldun agertzea ez baita josteta badakit asko zere nukela hobea ne hori ezagertu ene dolorea odolaren mintzoa eduki gordea nahiko nuke baina ezin dut ordea Ama Euskal Herriaz naiz nahi gabetua Ustera doalakoz betikoz mundua Bere seme alabez abandonatua Nor barka dezaguke gure nekatua Sartu zitzauzun ez bata zorrotza Zure etxe nagusi jartzean arrotza Halere ez izauzun gelditu bihotza Etxekoen eskutik duzu eriotza Zure lekua hartu duen andereak Gurekin behar ditu ez daizke hobeak Ama bukatu duten haurdoak abeak Ama Euskal Herriaz naiz nahi gabetua Ustera doalakoz betikotz mundua Bere seme alabez abandonatua Norbalka dezaguke gure nekatua Baditaike semeok noiz baita oroitzea Ama zuganik izan dugula sortzea Gu aurrein bilaturik zure orzea Jasan beharra dugu gaztigu dorpea Hiro bihuntan noizbait norbait balagira Zure izaitearen errestoen bila Lurpetik entzunen du deia darbipila Hemen dago ama bat bere aurrekila Ama Euskal Herriaz naiz nahi gabetua Ustera doalakoz betikoz mundua Bere seme alabez abandonatua Nor barka dezaguke